bideokonferentzia grabatuko dugu. Eta, esketxo honetan, bi gauzei buruz hitz egingo dugu. Lehenengoa euskararen edalontziaren inguruan, eta bigarrena web orrialdearen inguruan. Zer moduz zoazte hor edalontziarekin? Dagoeneko betetzen egongo zarete, ezta? Ea erakutsi edalontzi guztiak. Primeran, oso ondo zoazte, horrela jarraitu. Eta, web orrialdean orri berri bat sortu dugu. Euskaraz Blai deitzen da, eta han jarriko ditugu iaz egin genituen esketxak, aurten egin ditugunak, eta egingo ditugunak ere. Baina noski, zuek ere gurekin lan egin beharko duzue. Bai, noski, zuek ere lan egin beharko duzue. Adibidez, gaurko saioan bilan jarriko dizkizuegu, eta hauek izango dira. Lehenengoa, guk egindako esketxak ikustea eta bertan azaltzen diren asmakizunak eta pentsatzeko egoerak asmatzea. Eta bigarrena, gela batek beste gela bati asmakizun bat egitea. Entzun ondo nori egin beharko diozue asmakizunak. Lehenengo maila, 3. mailari egin beharko diozue. 2. maila, 4. mailari. 3. maila, 5. mailari. 4. maila, 6. mailari. 5. maila, 2. mailari. Eta 6. maila, lehenengo mailari egin beharko diozue. Bueno, entzun dituzu guztiak, ez da? Bale, oso ondo. Eta gain, ados jarri beharko zagete, pentsatzeko egoera eta asmakizunekin eta erantzunak orri batean idatzi. Ezaztu goiko aldean gelaren izena ipintzen. Hau egin eta gero gelan duzuen postontxe horretan orria sartu. Eta hurrengo saioan esango dugu nork asmatu ditu asmakizun guztiak. Agur lagunak eta laster arte!